Zure abizenak euskaratu nahi dituzu? Ba gaur Gaztezulon abizenak euskaratzeko eman beharreko urratsak azalduko dizkizugu. Lehenik eta behin Euskaltzaindiaren webunean sartu behar zara. Eta bertan zure abizenaren euskal grafia kontsultatu. Horrela zure abizena jasota eta araututa nola dagoen ikus dezakezu. Eta Euskaltzaindia gordeta badu, gordeta duen moduan idaztea eta aldatzea onartu behar dizute. Behin hori begiratuta ondorengo agiri hauek prestatu behar dituzu. Abizena euskaratzeko unean eskatuko dizkizutenak. Alde batetik errolda agiria behar duzu. Horretarako zure herriko udaletxera gerturatu eta bertan emango dizute. Jaiotza ziurtagiria behar duzu. Zure jaioterriko bake epaitegira edo erregistro zibilan jaso dezakezu. Eta internet bideoz ere egin dezakezu eskaera. Esteka honetan. Behar baduzu atera pantaila argazki bat. Eta azkenik, ez ahaztu zure nanaren fotokopia bat. Ondorengo urratsa, aipatutako agiriekin, zure herriko bake epaitegi edo erregistro zibilera gerturatu behar zara. Lasai, abizena aldatzeko erregistro zibilan ordua eskatzea ez dela beharrezkoa ikusi dugu. Behar diren agiriekin bazoaz edo zein unetan joan zaitezke. Horrela azalduta erraza ematen badu ere, tramiteak 6-12 hilabete iraun ditzakela ere ikusi dugu. Beraz, animo, baina azalpen hauek baliagarriak badira zuretzat ba ederki. Garrantzitsua, gogoratu zure abizena Euskaltzaindiak jasota duen bezala idatzi beharko duzula. Baina hala ere, zure familiko agiriztarren bat baduzu, erroldaztarren bat, edo jaiotza edo heriotza aktaren bat, edo probintziako artxibo historikoren bat ezagutzen baduzu zure abizena agertzen dena euskal grafian idatzia, agiri horrekin ere gerturatu zaitezke erregistro zibilera. Eta dokumentu zarretan agertzen den bezala idaztea onartu beharko lizukete. Azken abisua, behin abizena aldatuta, nana, gidabaimena, pasaportea, dokumentu horiek guztiak aldatu beharko dituzu. Ze abizena ezberdin agertuko denez, ez dute balioko dokumentu horiek, beraz, gogoratu. Zorte on tramitekin, agor!